Esango nuke, heltzen garela kongresu honetara oso egoera lasaian, serenitate handiarekin, konfiantza handiarekin, ilusio handiarekin, eta esango nuke, 3. kongresu hau ematen dela oso giro honean, emaitzak hor daude, baina ezin garela autokonplazentzian gelditu ere ez. Baditugu erronka izugarriak, nazio bezala, herri bezala eta espazio politiko bezala, baina uste dut zarata gutxirekin heltzen garela eta pixka bat jendearen konfiantzarekin heltzen dela zuzendaritza hau. Eta uste dut herri honek eskertzen dula espazio politiko oso zabal eta indartsu batek halako kongresu lasai bat edukitzea ez. Alde batetik esango nuke, askok erreparatzen ez badiote ere, momentu honetan Euskal Herrian bere eskubide nazionalaren inguruko eta bere autogobernuaren inguruko eztabaida 7 lurraldetan ematen ari den eztabaida badela. Lapurdi Baixen, Nafarroa eta Siberuan ere badaudelako halako eztabaidak irekiak. Nafarroa garaian ere bai, eta 3 probintzietan ere bai. Estatus politikoari buruz hitz egiten dugunean, esaten dugu, porrot bat dago, nabarmena da, herri hau ez da errespetatua, herri honen naziotasuna ez dago errespetatua, bere garaian sortutako harreman eredu autonomiaren bidez kimatuta izan du da, urte luzez, eta gainera aurrean ditugu sekulako erronkak. Erronka izugarriak, klimatikoak, iraultza digitala, eta ez ditugu tresna gauza guztioi aurre egiteko. Eztabaida hori da. Eta eztabaida da, orain badaukagu oinarri kanpamendu bat, gure gailurra independentzia da, eta Euskal Herri osorako, orain kanpamentu hori igo egin behar dugu. Noraino, alden guretzat gailurretik alik eta gertuen, baina horrek hori gure nahia da, hori beste batzurekin egin behar da, eta herri honekin egin behar da. Eta uste dut, 2025 izango dela estatus politikoaren eztabaidaren urtea. Gu gerturatzen ari gara halako egoera batetara, naiz eta, 3 probintzietan bere garaian Italiako alderdi komunistari egin zioten estrategia berberarekin erantzuten digute, pixka bat beraien arteko paktua egiten dute hori ikitzeko. Baina hori gertatuko da, helduko da. EH Bildu nahi duelako, herriak nahi izango duelako. Bigarrenik esango nuke, baina hau da nire iritzi personala, nire ustez independentismoak, independentziara heltzeko, behar du lehenago fase bat pasatu eta da instituzioa gobernatzea. Besteak beste herriak ikusteko independentismoa gobernatzen duenean denen onurarako dela. Eta 3. badakigu gobernu monokoloreak ez direla izango, herria oso anitza delako eta oso plurala delako, horrek kontraesanak ekarriko dituela, baina guzti horretarako prestatzeko egiten dugu 3. kongresua, lehen urratsa ematen dugu baita ere.